kaixo! Iritsi da ostirala. Zer moduz joan da astea? Ez dakit, enago ondo ilazki. Zergatik? Giza eskubideak errespetatzen dira? Errespetatzen dira, bale. Animo eki! Oso serio ikusten zaituztet eta ez dakit zergatik. Ondo zauzi, eh? Bai. Eskerra. Aste honetan publikoak pila bat animatu baitu. Laua, laua, xeta, xeta, laua, laua, xeta. Lehiakide maila beste behin ere oso altua izan da. Ah, aldo ez dakat. Txalo. Badago mito hori ez da, hauek azkarrak izango dira seguru. Presio hori sentitzen da? Ze baina. Sekulakoa! Wow! Baina badakizu ez zerten mi iluzeko honena? Ek Josu erantzun! Eki eta Blas ere gustatu zaite. Ze hostile. Bueno, lasai, ez dago horrela jarri beharrik. Venga, zertan mi iluzeko honena. Ai, ze polita! Honekin bagoaz. Agur!